etorri zen, errezesiko dugeki, Oktubrian lau edizetzen zen, dortuntxe, agertu zi, horra, azpiltza, kambioi, da, kompainio zu, da, horre, zatzu, azpiltzen zubizet, azpiltzen preziek, orduan, gaini neuken, ormeina gaini ziet zubizet, gutzen eskola eta hortzik gutxe gine. Eta, han zubizet zatu zik, hor errekazun gora, hortze espalda mendizek gora, hona nukte bet, ez ziet. Eta, eta, agarrekatu zik, kompainia bat, hor goizien besta bat. Gero ginerra edo zatu zera, zakunik besta bat. Degero akarra ire. Nun ikusteko duzien, nara du behar. Akarra egin mutun? Gero behar, gero behar. Gero behar, gero behar. Gero behar ikusteko duzien, hartzea uste ditiko eta bi ikusteko duzien. Eta ere gero arekin zein. Eta ere usitxu da. Berton? Bertoko gentik. Zerri zer. Zuko horrek ikusi zen duzen, nara maitxute gero. Gero, gero, gero bada. Horre, zer gauzat, baltzitzen gauzat bizkat. Hemen teiotiko gogorra eta bako izan gauzat aurrera, aurrera, aurrera. Erretira di, bon. Erretira ditzen dine, horretxe gauzat, zertu eta. Ondarrutik eta izan gauzat, martxan gauzatzen, egin dene gauzat gauzatu, hortik, deba sartu, robendaro laro, da, zeri rek, hau, zeri sartu, darrote aldi, ara, pasun de, ari gazti izan zen, aldeten, bako gila, hau berro eta, da, gero besti garretira dira, bon, da, hau txinak, hau, atzeri gero, segal, da, izi izi bordu izan zen, zegoen.